Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur martxoaren 20 da eta hasingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Lea Artibaiko herritarrak LOMCE hezkuntza legearen aurka egiteko kalera atera dira asteon. Besteak beste LOMCEk lehiakortasuna bultzatu, euskara 3. maila batean utzi eta hezkuntza merkantzia bihurtuko duela diote legearen aurka dauden herritarrek. LOMCE reformak ikasle, irakasle eta oro har herritarrengan izugarrizko ondorioak ekarriko dituela eta kalera atera dira protestan Lea Artibaiko ikasleak. Joan den barikoan egin zute manifestazioa Markina Xemengo kaleetan zehar Lea Artibaiko ikasle, irakasle eta herritarrek. Euskara 3. mailako hizkuntza izatera pasatuko dela, hezkuntza merkantzia bihurtuko dela eta ikasle zein ikastetxeen arteko lehiakortasuna bultzatuko dela zuen ikasleek besteak beste. Azaroan, ikastetxe guztietan egindako eztabaiden ondoren 5 konpromiso hartu zituzten Bizkaiko ikastetxeetako ikasleek. Herri kurrikuluma garatzea, klase orduetan herri jakintza sortzeko saioak lantzea, edukien euskaratzea eta ikuspegi herritarra txertatzea, errebalidei insumizio egitea eta ikasle eta ikasleen arteko elkarlana lortzea. Erreformaren erasoaren biktimak denok garela eta horri erantzun bat ematea guztion lana dela diote. Eguaztenean berriz ere protestekin jarraitu zuten. Euren ikasgeletatik altzatu eta Bilboko kaleetara irten ziren mezua zabaltzera. Energia hidraulikoaren garai aurreko burdin laberik handiena aurkitu duten Mutrikuko Olatz auzoan. Adituen esanetan aurkikuntzak Euskal Herriko erdiaroko burdinaren historia ulertzeko bide berriak ireki ditu eta balio handia dauka. Mutrikuko Olatz auzoan dagoen Zelaitzu eta Izeola orain arte aurkitu dutenik handiena dela aitortu dute adituek. Euskal Abe baten ezaugarriak ditu eta Xabier Orue Etxebarria Euskal Herriko Unibertsitateko Paleontologia katedradunaren arabera, Olazko labea ohikoa baino sakonagoa da. Haren esanetan, beste inongo labeetan agertzen ez diren ezaugarriak ditu Olazkoak. Berezia da. 60–70 zentimetro eduki beharrean, metro bat baino gehiagoko sakonera dauka. Horrez gain, Europan dagoenik handiena denaren susmoa dutela gaineratu du. Euskal Kostaldeko Geoparkean 3 urteko lan bibliografikoaren eta eremuko lana egin eta gero, iazko irailean auzolanean burutu ziren indusketa lanak hasi dira emaitzak ematen. Aurkikuntzak garrantzitsuak egin dira. Zelaitzu eta Izeolan egin den indusketak, Euskal Herriko erdiaroko burdinaren historia ulertzeko bide berriak ireki ditu. Indusketa arkeologikoa gainera, erakundeen arteko lankidetzari esker posible izan da. Euskal Kostaldeko Geoparkeak sustatu du, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren finantzazioarekin, eta Aranzadi Zientzia Elkarteko eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaile talde batek burutu du. Tartean, Debemen Debabarreneko Landa Garapeneko elkartearen lankidetza ere izan du. Horrez gain, nabarmentzekoa da labe paralelo bat ere agertu dela, eta datozen kanpainetan induskatzeko asmoa dagoela, orain artean jasotako informazioa osatzeko helburuarekin. Eusko Alderdi Jeltzaleak datozen udal eta foru hauteskundei begirako ekitaldi nagusia egin zuen Markina Xemenen joan den asteko barikuan. Eta hain zuzen ere ekitaldi horretan Lea Artibaiko alkategai guztiak batera aurkeztu zituzten. Alkategaien gaitasun guztiak aipatzeaz gain, orokorrean Lea Artibai hasiaraztera datozela esan zuten jeltzaleek. EAJak joan den barikuan aurkeztu zituen Markina Xemengo kontsekupean maiatzaren 24ko udal hauteskundeetan eskualderako proposatuko dituen 10 alkategaiak. Aulestitik Kontxi Artaetxebarria, Pedro Mari Balenciaga Berriatuatik, Jesus Iriondo Etxebarritik, Garbine Sanz de Buruaga Izpastartik, Koldo Goitia Lekeitiotik, Andoni Malas Etxebarria Markina Xemendik, Jesus Maria Nakabe Mendexatik, Javier Artaetxebarria Munitibartik, Maria Dolores Etxano Ondarruatik eta Jon Ander Barrueta Beña Ziortza Bolibartik.
Herri bakoitzeko batzarreetan aukeratu dituzte alkategaiak. Jeltzaleek esan zutenez, eskualdearen zerbitzura jarri nahi dute lehartibai hasiarazi nahi duten emakume eta gizonek osatutako talde hori. Mezu hori, Jesus Lekerikabe askoa, batzar nagusietarako Busturia Uribeko barrutiko hautagaiak irakurri zuen. Alderdiak aukeratu dituen emakume eta gizon guztien esperientzia, profesionaltasuna eta konpromisua azpimarratu zuen Lekerikabe askoak ekitaldia ikustera hurbildu ziren guztien aurrean. Unai Rementeria, Bizkaiko ahaldun nagusirako hautagaiak bestalde, herri hautagai guztiak gonbidatu zituen mundakan sortu zen ilusioa eta aldaketa dakarren olatura igotzera. Mutrikoko udalak Santa Catalina konbentuaren erabilera erabakitzeko parte hartze prozesua abiarazi du. Egitasmoak Europar Batasuneko laguntzetan du oinarria. Funtsean datozen asteetan alor ezberdinetako ordezkariek konbentuak eduki beharko lukeen erabilerari buruz euren iritziak emango dituzte. Geoparkearen eta Mutrikoko udalaren eskutik, Santa Catalina komenturako proposamen integrala deritzon parte hartze prozesua zabaldu nahi da Mutrikon. Prozesua Europar Batasunak ezartzen dituen tailer berezi batzuen bidez egingo da, eta tailer hauen antolaketa Eusko Ikaskuntzaren bidez egingo da. Geoparkeko interpretazio planaren barruan, udal garapen saila iaz Mutrikura begira kontuan hartu beharreko hainbat puntu garatzen hasi zen, eta horren harira Mutrikoko itsasondoaren natural eta kulturalaren interpretazio plana dokumentua idatzi zuen. Herriko hainbat leku kontutan hartu eta gero, komentua horretarako aproposena zela erabaki zen. Europako prozedurak eskatzen duen modura, 4 taldetan koordinatuta egingo dira tailerrak. Herritarrak, enpresak, politikariak eta teknikari adituak. Taldek binak egingo dute lan eta bakoitzak 2 saio egingo ditu. Udal ordezkariak herritar guztia prozesuan parte hartzera gonbidatu dituzte. Eta Mutrikurekin jarraituz, Mutrikuarrek 20. berdeleguna ospatuko dute martxoaren 28an. Alegia datorren asteko zapatuan. Aurten gainera urteurren borobilaren arira, antolatzaile jaieguna posible egiten duten voluntarioei dagokien garrantzia emana izan diete. Izan ere horien laguntzarik gabe ezingo litzateke jaia egin. Mutrikuko balea elkarteak 20. berdeleguna aurkeztu du. Eguna bera posible egiten duten hainbat voluntarioekin batera aurkeztu ere. Aurten, pixu berezia izango dute voluntarioek. Hain zuzen ere, jaiaren kartela haien lana goraipatzeko erabat izan da. Era berean, voluntarioen arteko belaunaldi aldaketa bat ere eman behar dela nabarmendu zuten aurkezpenean. Antolatzaileen esanetan, jaiak orain arte iraun badu, haien lanari esker izan da, eta hurrengo urteetan ere hori bermatu nahi dute. Hori dela eta, voluntario berriak biltzeko bilera egin dute asteon. Urteurren borobila ospatze aldera, aurten 4 eguneko egitaraua aurkeztu dute. Hainbat ekimen egingo dira martxoaren 20an, 26an, 27an eta 28an. Betiko modura, egunik handiena, zapatuan, portuan egingo den jaia izango da. 10.000 pintxo, 7.000 anoa berdelerre eta 2.000 marmitako anoa banatuko dituzte. Egitaraua berdela ipamen saria ematen estrainatu dute. Aurten, gure ametsa dantza taldeak jasoko du, taldearen 50. urteurrenean hain zuzen. Egitaraua aurkeztuta, Mutrikuarrak jai ospatzeko zain daude orain. Eta beste behin ere, asteko irudia atalean honako irudia hau eskaini nahi dizuegu. Leongo Santa Cruz de Sil herrian lehiatu zuten hainbat korrikalarik domekan Alto Sil mendiko lasterketa, eta nagusitasunez gaiendu zen bertako nesken artean Oiana Kortazar Mutrikoko kirolaria. 32 kilometroko ibilbidea eta 1.900 metroko garaiera izan zituen aurretik Kortazarrek irteera puntuan, eta hori egiteko 3 ordu 24 minutu eta 19 segundoko denbora behar izan zituen. Bigarrena baino 30 minutu lehenago helmugaratu zen Kortazar. Eta asteburuari dagokionez, asteon Markina semenera joko dugu. Izan ere gaur gauean, The Wizard eta Last Fair Dale talde kontzertua eskainiko dute Uagon kulturgunean.
talde batak zein besteak rock doinuak aireratuko dituzten Markina Semenen. Kontzertua gaueko 10:00 hasiko da eta sarrerak salgai daude. Markina Semengo wagon kulturgunea musikazalen topaleku bihurtuko da gaur beste behin ere. The Wizard eta The Last Fair Deal taldeak izango dira wagongo agertokira igoko direnak. Batak zein besteak rock doinu indartsuak ekarriko dituzte eskualdera. Saioa gaueko 10:00 hasiko da eta sarrerak salgai daude 5 eurotan. Bazkideentzat baina sarrerak 3 euro balioko ditu. The Wizard taldea Bilbokoa da eta 70ko hamarkadako rock gogorra egiten du. Last Fair Deal taldeak ere rock doinuak ekarriko ditu, besteak beste, taldeak dituen 2 diskoetako abestiak eskainiko dituzte. Baina Markina Semeinen kontzertuak egongo diren modu berean, Ondarroan ere egongo da zer ikusi eta zer entzun. Beikosinin esaterako, 2. marabilatxu egingo dute, gaur gaueko 11:00. Horretan, Rai Fernandez trobadore kubatarrak parte hartuko du. Sarrerak 10 euro balio ditu. Gaurko zausi izan da dana eta albistegiarekin amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Albistegiarekin amaitu aurretik aldiz ohartxo bat esan nahi dizuegu, izan ere astelehen gauean 19. korrika eskualdera llegatuko da, eta hitzak unean uneko jarraipena egingo du. Behin hori izan da, gure aldetik badakizue datorren barikuan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan, eta webgunean ere informazioa, argazki, galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako